Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Iritsi da, ostirala, kostata, baina iritsi da. Eskolako umetxo bat bezala sentitzen naiz, mantalak etxera eramateko prest. Baizan gaitezen ikaslego, Juri. Gaur, hezkuntzaren mundu eguna delako. Hezkuntzarako eskubidea giza eskubideen adierazpen unibertsalean jasota dago. 26. artikuluan, eta bertan honako aipatzen da. Pertsona orok du hezkuntzarako eskubidea. Hezkuntzak doakoa izan behar du oinarrizko eta funtsezko irakaskuntzari dagokionez behintzat. Oinarrizko irakaskuntza derrigorrezkoa izango da. Irakaskuntza teknikoa eta profesionala orokortu egin beharko da. Goi-mailako ikasketetarako sarbidea guztientzat berdina izango da. Hezkuntzaren helburua giza nortasunaren garapen osoa eta giza eskubideen eta oinarrizko askatasunen errespetua sendotzea izango da. Nazio guztien eta talde etniko edo erlijioso guztien arteko ulermena, tolerantzia eta adiskidetasuna sustatuko du, eta bakea mantentzeko nazio batuen jardueren garapena bultzatuko du. Herri unibertsitatea sorkuntzatik hasi, irautzaren hazi, elkarlanean bizi, herritik eta herriarentzat. Herri unibertsitatea sorkuntzatik hasi, irautzaren hazi, elkarlanean bizi. Hezkuntza aske orokortu oso eta publiko ezin da urrearekin oraindu, baina guk urrea izango dugu hizpide gaur. Beraz, Julen, bota lehenengo urrezko efemeridea. Ea ba, gaurko egunez, 1858an, Kalifornian, James W. Marshall arotzak urrea aurkitu zuen Sutter's Mill zerrategian. Gertakari horrek, urre sukarrari hasiera eman zion, hau da, presaka eta modu masiboan milaka langilek landa eremuetara migratu zuten urrea topatzeko. Bapateko migrazio horren ondorioak ikusgarriak izan ziren. Urrearen sukarraren aurretik San Francisco herrixka txiki bat zen, eta ondoren hiri bihurtu zen. Eskolak, bideak eta elizak eraiki ziren, eta beste herri batzuk sortu. Lege eta gobernu sistema bat sortu zen, eta horren ondorioz, Kalifornia estatu gisa onartu zuten 1850an. Garraio bide berriak, lurrunontzia kasu eta trenbideak ezarri ziren. Eta hori guztia pertsona batek urrea topatu zuelako. Jo. Cutie the bomb, met her at a beauty salon with a baby Louis Vuitton under her underarm. She said, I could tell you rock, I could tell by your charm. Far as girls, you got a flock, I could tell by your charm and your arm, but I'm looking for the one. Ba, nik urre likidoa ipatu nahi dizuet eta ez da olioa. Garagardoa baizik. Gaurko egunez, 1935an saldu zutelako lehen lataratutako garagardoa. Kruger's Finest Beer eta Kruger's Cream Ale garagardoak izan ziren. Ia 3 hamarkada lehenago hasi ziren probak egiten, baina arazo handi bat zuten. Ordura arte, latek ezin zutela gas karbonatuaren presioa jasan, eta muga batetik pasatuz gero, lehertu irentzirela. Handi gutxira, 1920ko urtarrilaren 17an, Estatu Batuetako lege lehorra indarrean sartu zen, eta American Keinek probak egiteari utzi zion. Etzen testu ingururik onena proiektuarekin jarraitzeko. Gauzak zer dira, 22 garagardotan lau gintonik segidan, azkeneko Coca-Cola kalte egin ote zidan. Astelena miaramu, ezin ez lertzea nago. Aste burutan badakizu, etxean gelditu. Kaze ondo pasatu. Baina 1933an American Canek lata presurizatu bat egitea lortu zuen, estaldura berezi batekin, garagardoak eztainuarekin erreakzionatzea saiesten zuena. Horrekin, biltegiratze arazoak amaitu egin ziren. Lata berriak azkarra gozten ziren, eta garagardogileek saiestu egiten zituzten lege lehorra amaitu ondoren upelei ezartzen zitzaizkien zergandiak. Beraz, alkola ez saltzeko legearen ondorioz sortu zen munduko zerbezarik salduena. Burutazio ezin hobea. Esango nuke.
Garakartoaren eguna Garakartoaren eguna Musika eta jaia Beti humore ona Janta, tanta, janta, tanta, janta, baba Kalea okupatu Zabela hondo bete Tengo ekaina Zazuibika Ba begira, urraren prezioan saltzen den gauza bat gaurko egunez saldu zuten lehen aldiz. Appleen Macintosh ordenagailua 1984ko urriaren 24 urtarriaren 24 zen. Egun hartan, Steve Jobs izeneko gizon bat eszenatoki batera igo zen, eta kutxa beige bat maleta batetik atera, disko bat sartu, eta atzera pausu bat eman zuen. Macintosh hitzak ordenagailu txikiaren pantaila zeharkatu zuen eta irudi monokromatiko batzuk piztu ziren. Publikoa zoratu egin zen. Aparatua etzen lehen ordenagailu pertsonala, baina ura izan zen mundua aldatu zuen lehena. Gaur egun, Mac 128K, 128KB Random Access Memory edo RAM memoria zuelako deitua, eskerrik asko Goiuri, horrelako trampa jartzeagatik. Museoko pieza bada. Applek 1985ko urrian utzi zion ordenagailuak ekoizteari. Fall from the tree, 'cause I've been looking at you so long now I only see me. I wanna throw the apple into the sky. Feels like you never understand me, so I just wanna drive to the airport, the airport, the airport, the airport. I guess the apple could turn yellow or green. There's lots of different nuances. Ba, egizue gramo bakar bat urre ateratzeko 1000 litro ur behar direla. Ez? Nik ere nekien eta esan ez dakitegia den, Googleek esan dit. Baina datu hori baliatuko dugu urtegiak aipatzeko. 2000ko urtarriaren 24an, Berlingo Brandenburgoko atean itoiz urtegiaren aurkako ekintza ikusgarria egin zuten. Brandenburgoko atean kateatu ziren itoizekin elkartasuna taldeko 7 kide eta pankarta erraldoia zintzilikatu zuten. Suhiltzaile joan behar izan zuten kateak askatzera eta poliziak guztiak atxilotu zituen. Monumentuan kalteak eragin izana leporatu zien epaileak eta isun gogorrekin mehatxatu. 2 europarra abiatu zuten itoizko urtegiaren proiektuan zeuden irregulartasunak salatu eta eraikuntzan bertan behera uzte askatzeko. Horretarako, fidantzapeko baldintzapeko askatasunaren baldintzak urratu eta Espainiako estatutik kanpo joan ziren. Ba begiranik urre kopuru handia ordainduko nuke abesteko ahotsa ederra dukitzagatik. Inbidia asko ematen diat abeslariek. Adibidez, gaurko egunez jaiotako Neil Diamondek, abeslari estatubatuarrak. Sweet Caroline. Oso ondo egiten duzu? Pam, pam, pam. Ba. Ez diazu jarraitu? Pam, pam, pam. Beti izan Pam, behar da. pam, Ni hautsarekin gehatu naiz. Bale, Ez bale. horrekin, Liluratuta liluratuta. geratu. Hoxe, nire bai. Ba, begira, nik John Belushiren erritmoa eduki nahiko nuke. Gaurko egunez jaio zen, estatuatuar aktore, humorista eta musikaria, The Blues Brothers taldearen sortzaileetako bat. Banik ere ondo abestu nahiko nuke, bai. Gainera dozen hizkuntzatan, galizieraz agian, gaurko egunez jaio zen Maria Dolores Casanova González, Anakiro izenarekin ezaguna. Escalciña polarea, parece unha ría enxeira. Escalciña polarea, parece unha ría enxeira. Oliñas veñen, oliñas veñen, oliñas veñen e van. Non te vayas, ría enxeira, que te vas a marea. Baina utzi, urre alde batera eta ardezagun kafea. Asteko azken, bigarren kafea, asteko pres gaude. Hoxe, urreak arazoa besterik ez ditu ematen eta, Pentsa, urre asko baduzu, nori utziko zenioke erentzian. Dana liskarrak. Liskarroiek saiesteko Maite Tolosa abokatuak erentzien inguruan hitz egingo digu. Eta erentzietako onena zer den? Zer?
Dena bizirik gaudenean xautzea. Bai, Claro. plan ona, adibidez, kontzertuetan, dantza emanaldietan, antzerkietan. Ba begira, bihar bertan estreinaldia duen Dantzaz konpainiaren agurra lana ikustera joan gaitezke. Eta bere zuzendariarekin, Fernando Sáenz de Huarterekin hitz egingo dugu telefonoz. Edo manifestazio batera joango daitezke, kulturgileak Palestinarekin taldeak antolatu duen manifestazio izango dugu eta asteburu honetan Donostian. Beraz, badakizu, plan ugari, urtarriak 24 ditu eta ostirala da, ongi etorri bigarren kafera. Zuekin, Julen Goikotxeor begoz egunon. Baita zuei ere. Zuekin, Oiana Maritoren egin begunon. Egunon. Eta zuekin, Iñigo Asensio Elurbide parcerito, usted ya llegó. Egunon, Atzeko leiotik kantuz la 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 zer datorren jakin gabe hortzi munga gure aurrean. Esan bezala ongi etorri guztioi bigarren kafera irratsaio honek 906. saioa du urtarriak 24 geizak 10 eta 18 eta gu aspaldiko partez lehen aldiz 4 gara. Egunon, Iñigo? egunon bai. Badakizu zer tokatzen zaizun? Niri astea maite dutekin. Hombrero! Daukat pixkat overbooking. Ba, joan gaitezke, 12 arte bera utzi, maite dutan kontatzen eta gu saltzera joan Gizuko gaitezke. Juri, overbooking aipatu dudala, duela 4-5 egun iritsi zaidan Abiankako email bat, esanez, nire itzulera egaldian, eskaera altua zegoela eta eskaintzen zidatela diru kopuru txikia ezten kopuru bat, egun bat atzeratzeagatik itzulera. Eta momentu batean pentsatu nuen esan, eske diru honekin ez dut batzen medikua goiurik emango iten zaplasteko antzako. Bai, jauna. Eta orduan esanun, pues ez... Benetan? Bai, meldurtu nindun goiuriren Ez sinisten. Ez, baina pentsatu nun, buf. Ez que goiuri zorgina da. Goiuri maltzurra da. Hori da, Barkatu, sorgin eta maltzurra esaldi berean zerratik okatu dituzu. Egia da, arrazoi duzu. Zozik kasiete. Denborak ez baitu egunik barkatzen azkenean. Tira orduan, zer maite duzu? Diru kopuru handi bati uko egitea. Ziurrenik hau inoiz planteatu dut, baina kontzeptua interesgarria iruditzen zaidanez, inoiz egin badut ere, seguru entzule batzuk ez dutela ezagutzen edo gehienek ez dutela gogoratuko. Maite dut itzultzea, lehengo batean egin nuen alako analisi txiki bat, eta azken 12 urteotan, 5 urte pasatxo edo atzerrian pasa ditut, urtero 3 hilabetetik gora egiten ditut atzerrian gauza bat eta beste, eta haietatik igual 2 hilabete hegazkin baten barruan ere pasa ditut, ez dira gutxi, eta maite dut garbi ukitzea nire lekuan nonbait badagoela eta etxean dagoela, ez? Bidaiarien artean eta batez ere bidaiariak
atzerrian topatzen duen jende guzti horren artean, badago jende asko bere lekuaren bila da bilena, pixkat, apatrida xamar, edo, hemen etzian ikusiko dugu, etxean ez dit ezer gehiegi tiratzen etxera, orduan, etxea ez dut, eta nik aspaldi garbi ikusi nuen nire lekua munduan etxean zegoela, Tolosan zegoela, eta horrek ez esan nahi batzutan pentsatu izan dutez, igual, atzerrian inoiz biziko zinateke, bai, biziko nintzateke, denbora batez, proiektu bat, hau do beste, baina beti ere pixet etxerako itzulera sentsazio horrekin. Eta bai esango nuke, baina atzerrian bizitzen hasita 2600 metrotara dagoen hiri batean nintzateke biziko. Bogota oso altu dago, airea falta egiten da. Eta gainera hiria hori kutsadura gehitzen zaien, Mexiko hirian ere 2200 metrotara dagoen hiri horretan kontzertu baino gehiago eskin izan ditut, eta badakizue letra asko pilatu zalean naizela estrofa bakoitzean, eta batean baino gehiago komeriak izan ditut altitudearekin, beraz atzerrian biziko nintzateke, baina igual, pixkate, itxasmaiatik gertuago dagoen txokoren batean. Eta maite dut etxera itzultzea, baina ez dut maite etxera itzuli eta konturatzea etxeko argindarra moztu dizutela. Gero igual, maite Tolosarekin konsultat egin behar dut. Bai, etxea iritsi gainera nik etxean dena elektrikoa daukat. Kalefazioa, urberogailua, atzo nere etxean Zebilen tresna bakarra pianoa zen, akustikoa delako. Eta ura ere otxamar zegoen eta desafinatzen hasita. Nonbait, deitu nuen Tolosako zerbitzura, bai, eskemen dauko agindu bat mozteko duela, ez dakit, urtarriaren 15ean, zure argindarra mozteko, komertzializadoraren kontua izango da, eta bihar bulegoa iriki arte, ezingo da konpondu. Lehenengo hostia zaplasteko aurpegian, ez dut kalefaziorik eta urberorik izango, bihar goizera arte. Deitu nuen, enekin ere komertzializadora zeintzen ere, etxea erosi nuenean, zegoen, egingo nuen aldaketa titulararena, bestela ezinbestean, baina, deitu nuen, esan ziren, bai, eskemen dago uztaietik faktura bat 60 eurokoa ordaindu etzen nuena, saldorik etzegoelako kontuan momentu hartan edo, eta horroma moztu indizugu, baina, markatu, ez ziazuen notifikatu faktura horrendu bat. Posta zertifikatu bidez saiatu gara 3 bider, baina ez zaituzte etxean harrapatu. Lan egiten dut, lan egiten dut, eta La de trabajarte la sabes. Normalean goizeko 8 etxerik ateratzen naiz eta gaur arte naiz itzultzen, baina zuek ez daukazuen ere e-mailean, ere telefonoa, ez daukazuen notifikatzeko beste modurik, eta ez hori horrela ez dugu egiten. Tipoa nahiko borde, gaina, bienvenido al mundo real, nahizu barkatu, ez zaite pasa ez da milimetro bat. Etorri naiz nire etxera, ez diazuen notifikatu, badakizuenik notifikaziorik jaso ez dudala. Claro. Hori badakizue, eta zuze beste biderik topatu, ni notifikatzeko. Tira, hau nola konponduko dugu, eta esaten ditez, ordainketa lotura bat bidaliko dizugu, ignora eta zure mugikorrera. Oso ondo. Hori egin dezakezu. 6 hilabetetan nire mugikorra edo nire e-maila erabiltzeko burutapenik ez duzu izan, baina momentuan ordaindu nuen, gaur goizeko 8 eta 10 minututan, Tolosako argindar zerbitzua oso efiziente, ze bulegoa 8etan irikitzen dute, 8 eta 10etan argindarra nuen etxean. Bederatziak ingururaino apuratu dut ura berotu zedin, ze termoritako badaukat, eta uri xamarra da, pero epel xamarrarekin dutxatu naiz, eta bizitza aurrera, baina... Ongi etorri? Bai, ongi etorri latza. Ze ondo ego Juri 7 minutuko maite dutekin, Oso ondo, oso interesgarria. Baina, entzuna genuen historia hori. Nik ez. Ez, batzuk ez, nik. Entzuleik ere ez. Ez, egia da. Zuk atzo Entzunuen? afari izan zenuelako. Bai. Derrigortuta gainera. Bai. Bueno, jana, zen baitu duzuzuk? Orduan ongi etorria ez hain txarra izan. Ez. Eta etxean atzo kandela 12 ardi bat pilatu nuen, eta, pixet argindar faltan, argi pixka bat zegoen etxean. Ozkailuan eta etzen nuen ezer izango, ez da? Nire ozkailuan normalean ez da. Bai, ozkailu iriki nuen, eta zuen bitaper, eta zen, aber zer dagoen hemen, da zegoen ura, ze izotz bloke handi batzuk izaten ditut, gero hautsi eta egiteko. Hori, eta ogia. Bueno, eta egi guztia esateko, 70 gradutik gora duen Galizian egiten duten kafe likore... horietako bat. Bai, eta fisa horietakoa. Eta ozkailuan sartu eta ez da izozten, egiten pixka bat loditu, oso goxua da. Bai, galdetu dut zeneri, gaina Bogota aipatu duzu, neri gertatu zitzaidan Medellinen, Kolombiara joan nintzen, eta bertan lehengusu bat neukan Medellinen, eta berari ere argindarra eta moztu zioten, justu guan geundenean, baino gu junginenean Medellinera.
eta bera etzegoen, eta bapatean, dena zeukan, ozkailua betea, izozkailua ere janariz betea, iritsi ginen, eta zakizu ze usain, zer egin guk ere ezin genuen ezer konponduz, ez ginen bertako nausiak ez ezer, eta kristona montatu genuen hor, etxetik zakarra nola atera, izan zen izugarria, eta esan de, hori behintzat zaio gertatu. Nik pentsatzen dut, legeak esango duela, 6 hilabete eta ez da gizema notifikazio saiakera ostean argindarra moztu diezazuketela. Pentsatzen dut hori esango duela eta legez egin dutela. Baina legea gauza bada eta beste da zentzua, ez? Bialidazue WhatsApp bat o deitu o ez dakit. Baina beti zurekin nada imposible ba. Baina maite dut esan behar dut. Ja, egia esan, etorren ez bidean, maite dut gabe uste, bat edurri zaik, baina astu nintzen zeintzan. Eta besterik gabe oso uste igual esan detela noiz bai, baina oso harrapatu nao liburu batekin eta kostatzen ari zitzaidan gustuko nuen liburu bat topatzea, eta aurkitu dut, eta sentsazio horrekin izugarri gozatzen ari naiz, eta hori maite dut, igual esan dut, baina berriz esan nahi nuen ze, etxe iritsi nahet hortako bakarrik, edo tartetxo bat euki, liburua ireki eta hortxe murgiltzeko historia horretan. Eta ze liburu da? Victoria. Ez dut ezagutzen. Ez dut ezagutzen, novela bat, ni eleberrizalea naiz, eta novela simple bada, baina oso gustora, harrapatu nahu guztiz. Eta bidegabekeria asko hitz egiten du, eta seguraski gaur egun bizi ditun hoien jatorri ez ere bai. Una amiguita como tú, un cariñito como tú. Eta Julen Goikoetxe horregoz, zuk zer maite duzu? Nik motxean egingo du, ze bestela zu falta zara, eta bestela saioa maituko zaigu martxa honetan. Maite ditut, ilunbistan hasi eta ilunpean amaitzen diren paseo edo ibilaldiak. Arratsalde partean, eguna iluntzen ari duenean, atera, gauez mendira joatetzei gustatzen, baina herri inguruan eta horrela buelta bat eman, ilunbistan abiatu, eta gauez etxera itzultzea. Goizean ere izan liteke aukera polita da ez, egun sentia ikusten, goizi sortantzen zaite aukeran, asteburuetan eta nagi puntu bat izaten dut, oean geratzeko, baina horrela atzo adibidez, egin nuen iluntzean paseotxo bat, eta gustatzen zaite, lasaitasuna transmititzen dit, jada gainaz ilunpe inguru horretan ez da jende askorik eta ibiltzen, pake galanta egoten da bazterretan, eta gustatzen zait horrela gustoko musika bajarri, eta ilunpetan hotzarekin arata hona ibiltzea. Oso polita maitu dut, izu banik ere azkar. Atzo Oscar sarien izendapenak ezagunarazi zituzten, hasiera batean uste dut urtarriaren 8an egin behar zutela, baina Los Angeleseko suteen, Kaliforniako suteen ondorioz atzeratu egin zuten, eta atzo jakin genuen aurten Oscar sarietara zein dauen, zeinek lortu dituen izendapenak, zeinek ez, zein den pelikula, itxura guztiarekin sarituena izango dena, eta batartean badago atzerriko pelikula onenaren saila. Eta horretan, izendatu dute The Seed of the Sacred Fig edo Pikondo sakratuaren hazia, eta pelikula horrek kontatzen du Iraneko Masha Amini neskatoaren, ez dugu spoilerrik egingo, baina emakume honen bizitzan eskato esan dut, baina 22 urteko emakume batzen Masha Amini, eta pelikula Donostiko zinemaldian eskaini zuten, eta ikusteko aukera izan nuen, uste dut, ez dakit orduan izan zen, edo geroago. Baina gustatu zitzaidan, eta orduan ikusi dut izendatuta dagoela, eta esan dut, beste pelikula asko ez ditut ikusi, baina hau interesgarri iruditu zitzaidan, eta posten naiz izendatuta dagoelako. She won't let me go. She won't let me go now. She won't let me go. She won't let me go now. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Zakoz lehioa bero
gaur inoiz ez da gero. Bigara zutabe bat bierro, lau begi, lau esku dilepo. Bihar kantatu ezin gaur kantuan nauzun zara naiz gara. Ezik soilik izarak gaur kantuan nauzun orain bat gara. Bihar kantatu ezin gaur kantuan nauzun. Aipatu dugu gaur urrea izango genuela izpide, urrea lehen aldiz topatu zuten aldia, urrearen sukarra, dirua, urrearen prezioa, jabetza, Inigoren arazoak legearekin, bueno, horrelako asko izan ditugu eta beraz, zein hobeto gurera etortzeko gaur, abokatu bat, baino beraz, hemen dago gurean dugu Maite Tolosa, egunon? Egunon. Zer modu zaude? Ondo. Ondo zaude? Bai. Bale, uste dut Inigok, aprobetxatu nahi duela etorri zarela galderaren bat egiteko. Bai, eta ez da nire txeko argindarraren ingurukoa lasei, hori superatuta dago bizitan. Beste distribuidora bat ere topatu dut dagoeneko eta hori dira prezioa prestatzen baino. Ez dakizu Maite, baino ni atzerrian egon naizen 6 aste hauetan, hemen bigarren kafeko eta bigarren kafe inguruan dauden lankide eta sasi lagunek alako porrak egin dituzte, nolabait ni hilko nintzen ala ez... Ez, nekroporrarik ez? Ez. Guk... Nakarrik zegoen banaketa eginda. Bez, pentsatu dugu, bale, hau, gertatu egingo da, ikusita Irinogo nola dabilen gertatu egingo da, zein dira urrengo pausoak guretzako. Eta ari ziren dagoeneko, nire, gauzak banatzen. Nik geratuko dut pianoa, nik bestea, nik hau, eta nik hau. Lagun eta lankide ditu diezu, putre ditu, zuzenean. Esan lankide eta sasilagun. Sasilagun baino gauza itxusiagorik gutxi izango da ez. Hori da. Bai, ondo. Erentziaz gain gauza asko aipatu ditugu. Aritu gara antolatzen gorpuaren repatriazioa nola egin. Nork abixetuko zion... Baina, adidez, Imanolek badaki gure bidaia seguruan adidez, repatriazio zerbitzuak barne daudela. Bai, baina pentsatu genuen, zu dokumental bat grabatzera joan zara. Bai. Ez zaizu iruditzen sekulako ederra eta politia eta unkigarria eta Oscar sarietarako izendapena lortzeko modukoa guk grabatzea dokumental bat dokumentalgilearen gorpuaren bila gindoa zela? Gezurra, kontua zen 15 egun Panama pasatzea horren aitzakian. Baina hori ere, aurre ikusita zegoen. La Panameña deituko zizuen. Aurre ikusita zegoen, gero pentsatu nola bixatu honi Inigok lagun asko dauzka, nola antolatuko gara bixatzeko batak besteari. Gauza politiak ere antolatu ditugu, ez soilik zure jabetzaren banaketa. Bueno, Maite, kontua da. Hor zebiltzalan ere jabetzaren banaketarekin. Eta nik momentu batean ere pentsaturen, ostras, ez dut testamenturik egin inoiz, eta batek bizitzen pilatzen ditu, bai banatu beharreko nolabait positibo eta negatibo, ezta? Batek ditu gauzak eta ditu zorrak ere bai, eta hori azalduta ere ez daukat oso ondo, eta pentsatzen, bideo bat egiten balin badut, esan ez bida nahi nuke banaketa hau horrela torrela egin, azteko nori bidali bideo hori gehiagik aratu gabe, pentsatu nun, goiuri bialtzen balin badiot, patatos batek emango dio, baina nire zalantza zen, ostras, eta honek balio legala izango luke, nire burua grabatzea esan ez testamentu hau nahiko nuke, eta hori da galdera. Bueno, bideo baten baino gehiago nik gehiago gomendatuko nizuke, idatziz eskuz idazten balin badezu, eta hori notarioari edo, gordailun baten gordetzen balin badezu, balio gehiago eduki dezan. Ja. Baina atzerrian egonda hori nola egiten dezu? Faxa ez dakitu haindik existitzen dan edo ebiltzen igual, da. olako herrialde batutan faxa interneta baino gehiago, segun nun. Bai, eskaneatuta luke balioko edo igual bai. Ez. Faxak gehiago, bai. Ze gauzak. Baina itzuli zara. Bai. Baina orain, urrengorako ja egin dautziko dut. Irratitik kanpo Maiterekin tartetxo bat hartuko desu, Maite nola egingo dut testamentua eta utziko dena txukun eginda. Zuek dokumental hori egitera joaten mazarete, nire gorpuaren repatriazioa eta behintzat beste guztia lotuta egon dadin. Badakizu Inigo zeintzuk diren testamentua ez egiteko arrazoi nagusienak alde batetik pereza dago, eta bestetik beldurra. Eriotza nolabait aurrez aurre begiratzeko beldurra edo. Hori da, beldurrari dagokionez, testamentua egiten duena, hil egiten dela dioen madarikazio moduko bat omen dago. Ara. Hala ere, esan behar da, argitu behar da,
Alde batetik izakiak lurrean daramatzan urteetan sekula ez dela inorril testamentua egiteagatik, dakigunez behintzat, eta bestetik ez dagoela zientifikoki frogatua, testamentu egiten duena betiko biziko denik. Orduan, Alaren, nire amak ere horrelakoak aipatzen ditu, Behin osaba giltzenean eta ez zegoen ez errantolatuta. Eta hau, gero, anai arreben artean, liskar moduko bat sortu zen, ea osabak nahiagoko zuen lurperatua izan, edo ez, gero hemen, herri hontan, beste herri batean, eta ez zegoen idatzita, ez zegoen hitz egin da, eta orduan, hor sortu zen liskar moduko bat, eta orduan horren arira nik amari galdetu nion. Eta zuk ze nahi dezu. Eta esan zidan, txika iso. Txika iso? Eta, klaro, berak deia darregin bertzion eriotzari, eta ez dakit. Gaurkoz, ez diderantzun. Nik bin gurasoekin serio jarri nintzen, eta aprobetxauta irratian gaudela, eta hau grabatuta geratuko dela, eta maitemen dagoela, bera testigo, esanien nahi nuela nire gorpua, nire organoak eta erabilgarri bat zeuden zientziari eskintzea, edo beste norbaitek erabiltzitzala, eta ez sartzeko inolaz ere, Eliza Katoliko batean funeral bat egitera. Eta onartu zuten. Ez zuten, nahiko moderno ikusi nitu nor gurasoak. Ados, hau badakizue, eta listo, eta pakea. Eta ondo, etzan hola drama bat izan. Hala ere maite badago tabua. Bai, badago eriotzan ingurun, ez hitz egitena, ez egitena, badago beldur bat esango genuke, hau da, kontrako alden ez, normalen ume bat eukitzagoa zenen dena ondo prestatzen dugu, dena dakigu ze permiso edo informatzen gabeintzat ze permiso eskatu behar diteun, edo ze laguntza dauden edo, eta zerbait segura baldin bada bizitzantan da denokilko gehala, baino, beldurra edo ematen digu, behintzat ez dugu hitz egin nahi hortaz. Bira, justu ni aurrekoan nire gurasoek erentzian kontua eta aspaldi egina daukat, eta dena oso txukun eta bar, baina aurrekoan aitu ziren mediku batzuekin, beraiekin, egoeraren arabera zer egin ere idatzi utzi nahi dute, eta nerekin elkartu ziren, eta elkarrekin hiruok maila nola irakurri genuen beraiek idatzitakoa, eta sinatu dutena, eta iruditzean oso ona, eta uste garrantzitsua zegia da egoera askotan, eta nik ere galdera asko planteatu nitun, eta uste medikoiekin ere planteatu behar ditu dela ez, baina muga nun dago gai naizenean ezakizertarako baina ez, eta orduan dana hori txukun ere idatzita usteko asmoa dute, eta egia da nik ala bezala asko eskertzen detela, eta lasai hitz egiteko aukera hori, zegia da olako egoeretan askotan ikusten, ez dakizula ere oso ondo nola jokatu, edo hau nahi zuen ere amak, baina gero erabaki hartu behar da, deskonektatu. Baina, hor dago, eta hitz egin behar da, ez, eta pixkat horrekin. Gaur egun ez da bakarrik jartzen, zure ondasunekin ze gertako da, baizik, zure nahia beste aspektu batzutan, eta ingarrantzitsuak dien aspektutan, borondatea erakusteko beste modu bat da, eta erabilgarria. Pereza emango du, baina buruko min ugari kenduko ditu. Eta liskarra asko, eta tramite asko, eta dirua baitare, hau da ez balin bada egiten tramite guzti hauek egitea, garestigoare izan daiteke. Oiana esan dezu, zure gurasoek baina zuk eginda daukazu? Ez. Hor sartzeran induan. Eta pentsatu nun, ari ginenean esan nuko, nik ere zerbait egin behar dut. Gu oso gaztea gara oraindik. Baina dozein momentutan. 120 urte bizitzeko asmoa daukagu. Gauzak garbi... Bizikalitate honarekin baldin bada, zergatik ez. Maite, ze adinetatik aurrera komeni da testamentua egitea? Zer, noizta komendagarria, noiztik aurrera? Adin bat baino gehiago esango nuke dela, zure bizitzan aldaketa edo zerbait esanguratxoa gertatzen danen, izan daiteke nezkontzen zeanen, edo izatezko bikote egiten zeanen, izan daiteke seme alabak eukitzen dituzunen, edo bestei gabe etxe bizitza bat, garaje bat, zerbait inmuebleren bat erosten dezunen, hau da zerbait zure izenen daukezunen garrantzitsua izango litzake. Azpada ere, gero, zuk gauzak garbi usteko eta gero ondorengo liskarrak egiteko. Eta beste gauza garrantzitsua, talde batetik, ze behar da testamentu bat egiteko, eta are garrantzitsua Ze kostu, zenba kostatzen da? Ez dakit jendeak uste duen oso komplikatoa dela edo, baina oso simplea da. Hau da, nahikoa da zure DNI-akin notarioan gana jutea, notaritza bakoitzan arabera, baina gutxi gora bera kostua 60-80 euro artekoa izan daiteke, eta gero noski, argi eukitzea, zein dan zure nahia, hola trasladatzeko notarioai, baina hoi izango litzake, zita hartu berakin, eta
eta egitera jun. Nik egia esan uste nuen asko zagarezti gazala. Eta izatik. Ja. Inoiz pentsatu gabe edo. Akaso lotzen ditugulako horrelako gauzak. Bai, eta notarioa beti ikusten detelako dirutzarekin edo. Igual oain pixkat gehiago igoko zen notarien, baina gutxi gora bera. Ez zait iruditzen. Osea, egin beharreko zerbait izan da ez zait iruditzen. Baina Maite esan duzu, zuk buruan daukazuna edo gauza nola izatea nahi duzun idazten duzu dokumentu horretan, baina akaso handik urte batzutara, denbora tarte batera, zure nahi hori aldatu daiteke. Posible da, testamentua aldatzea? Nahi adinatan aldatu dezakegu? Aldatu daiteke eta kasu batzutan gomendagarriare izaten da. Lehen testamentua egin dezun garaian egoera jakin baten baldin bazaude eta egoera hori aldatzen baldin bada, izan lehen esan dituten arrazoiengatik, edo seme alabak eukitezulako, edo ezkondu zehalako, etxe bizitza erosi dezulako, eta edo baita ere legean aldaketaren bat egondalako eta posible da zuri horrek eragitea. Orduan, notario batzuk 10 urtez behin edo rebisatzea gomendatzen dute, dentistan gana urtero juten gan bezala, igual rebisatzea jute 10 urtez behin, horrek ez du esan nahi derrigorrean aldatu ingo dezunik, baina behintzat jakitea, igual gehiago kostako litzai guke ikusten danez, baina gomendagarria bai da. Hemen gertatzen da, perkatu Julen, pelikuletan bezala batzuetan izaten dela norbait hilda eta justo 12 ordu lehenago testamentua aldatu du eta orduan familiak zalantza egiten du 12 ordu lehenago eta gero hil eginda, nik uste dut ez dula baliorik 12 ordu lehenago balin bada, horrelak badago kontemplatuta azkeneko aldaketak balio hori izateko edo noiz izan behar duen? Hori da, rekisitoa edo bete beharrekoa da zu gaitasuna eukitzea benetan testamentu hori egiteko. Hau da, notarioa da hortaz arduratzen dana, eta notarioak azkenen daukan responsabilidadea da benetan ziurtatzea nolabait aurrean daukan pertsona horrek benetan bere nahia esaten aizaiola edo hori dala bere benetako nahia, ze bestela gerta daiteke, ados ez dagona horrekin edo, zalantzan jartzea edo impugnatzea testamentu hori, orduan, responsabilidad dauka notarioak. Notario horrek batek badu gaitasuna testamentu bat egitera ukatzeko edo pertsona baten nahia ukatzeko? Bere zereginen artean dago, bere ustez verifikatzea badagon edo ez, egoera egokian, hoi egiteko pertsonai. Hori pentsatuta kaso, ez dakit, burura datozkigu ez, adineko pertsonen kasua izan daiteke, ez dakit ja, burua ere apur batek galduta dagoen pertsonak, horrelako gauza datozkigu, pertsona kasu datozkigu? Hoi da, adineko pertsonetan, adineko pertsonak beste pertsona batzuz lagundurik etortzen baldin badia, beti ez du esan nahi fede txarrez laguntzen dioteni jendeak, baina, notariak horre ikusi behar du, eta gaina galderak eta egiten dizkio jakiteko benetan dan hori, hau da ez da juntzuk esaten dezu esan behar dezun ataia, baizik behak kuestionatu edo galderak bai egiten dizkizu ikusteko egoera gokin dagon testamentoi egiteko, eta honen arira, duela gutxi egun ginen formakuntza baten, eta notarioak esan zigun, behin baino gehiotan gertatu zaiola, pertsona batek ospitalean dagoenen izan istripu bat izan dulako eta larri dagolako edo bestelako gaixotasunengatik deitu izan diotela ospitalera bertara jutea pertsona horren azken nahia jasotzea, ez? Eta igual junta gelan pertsona hortaz aparte gere familikoak edo egotea eta beak beharrean igual familikoak kasi esaten testamentu hortan ze jarri behar duen, ez? Orduan, gutxitan, baina olako egoerak batzutan gertatu izaten dira, eta orduan horregatik dauka hainbesteko garrantzia. Hor serioa dago, Ospitaleko gela batean, notarioa testamentu egin behar duena, eta familiakoagan putreak bezala, inguruan bueltan jarri, hor badago. Oinarria zuek ikusi inigo, zuek ikusen zutekoetan aritzen zarete, beraz, hortik abiatuta. Succession pixkat giro erretan bazegoen, ez? Sakonago eta komplexuago, baina diru asko zegoen familia batean, eta botere politiko asko eta baina bazegoen hor seme alaben artean festa, horren inguruan bai. Maite, zergati da, hain garrantzitsua, pertsona batek testamentu egitea? Naiz da beldur bat egon, azkenen testamentuk ematen dizulako aukera zure nahia zein dan islatzeko. Hau da, zuk erabakitzeko, zu ez zaudenean mundu hontan, ze gertatuko dan zure ondasunekin, zen bestela, ez baldin bada egiten, legea izango da, badauden puntu batzun arabera, erabakiko duna ze gertatuko dan zure ondasunekin. Orduan gerta daiteke legak esatea X pertsonai eman beharko, zu jatzea egongo, baina X pertsonai emango zaiola eta zure nahia benetan hori ez izatea. Orduan, aprobetxagarria dan tresna bada, erabili beharrekoa.
Baina iritsiko da bihurgune bat amildegi honen erdian. Iritsiko da bihurgune bat, eta, gero, berdezu, arredoso. Ufa, nola gauden, ostirala, ufa. Bueno, Maite, apur bat, legearen esparruan sartuko gara. Esan duzu, testamentu ez dagoen kasuetan legea dela erabakitzen duena zein izango den oinordeko, baina hemen Euskadin eta estatuan lege bera aplikatzen da? Ez, 2015-etik lege berri badago indarrean, 92-tik zegon aldatzen duna, eta estatuko kode zibiakin aldaketa batzuk suposatzen dituna. Bai, testamentuik egiten ez den garaian, oinordikon urrenkera erabakitzeko garaian, Gipuzkoan kasuan baserrietan ere legeri espezifikoa dago, baita ere lege honek aukera ematen du pertsona batek testamentuan ezartzea beste pertsona bat, izendatzea beste pertsona bat, eta pertsona izatea zure herentzia banatuko duna. Eta baita ere, gaur egun, azken aldian behintzat gerozta gehiago erabiltzen den tresna bat ere jasotzen du, dela pakto sucesorio edo herentzian bida, da pertsona batek bizirik egonda, bizirik dagoen momentuan bertan, banatzea bere ondasunak, eta heriotza momentura iritsi arte. Horpegiak horrelakoetan, Bueno, nire lagun batek etxea erosi zuen, bere ez zuen asmorik, eta zuen momentu horretan aurre ikusten etxea erostea, baina halako batean amak esan zion, pentsatu dut, hil ostean, zuk nik hemen gordeta dudan dirua jaso ordez, bizirik nagoela diru hori emango dizudala, etxea erosiko duzula, eta nik ikusi ahal izango dudala, zure lehenengo etxean, ikusiko zaitut horretan, zure ilusioa, eta etxe hortaz nik ere gozatuko dut, edo behintzat, pozik geratuko naiz, lagundu dizudalako honetan, eta ikusteko aukera izango dudalako, eta nire lagun honek etxea erosi zuen, eta beak, badaki, ze gaina ez dakit, nola, gero legaldetik eta idatzita nola utzi zuten, baina berak anai badauka, eta ez dutela liskarrik edukiko ama hilostean, ez da ez egongo ezer banatzeko. Dena ja amak banatzeko zuena, xautu da orain dauka, berak bizitzeko behar duen adina egunerokotasunerako, baina... Hor kontua da, amak bizitza esperantza ona balin badauka, eta izan dezake, eta izan dezala, berriz ere dirua horrezen joango dela eta kapital bat osatuko duela, eta hori gero banatu imarko dela momenturen batean. Baina ideia bezala, bizitza plantean du bezala, zuk diru hori behar ezpaduzu, eta seme-alaben artean banatzea, eta nik egok ikusten dut, eta... Hor, kontuz edo, aipatzekoa da, testamentoa nahi bestetan aldatu daitekela, baina kasu hontan, karo, behin egiten dezunen pakto sucesorioa, aldatzeko ez balin bada denak berriz ados jartzen diela, eman duna eta jaso duna, ezin da aldatu. Orduan Maite, testamenturik egiten ez badugu, nor da gure oinordeko? Legean arabera, lehenengo seme-alabak edo ondorengoak izango irateke, gero ezkonkidea edo izatezko bikotea dan pertsona, gero gurasoak edo aitonamonak, eta azkenik alboko aideak 4. gradura arte. Eta azken instantzian, inor egongo ez balitz, estatua. Hoi da. Hori espero genuen. Aitatxo eta matxo estatu. Hori espero genuen baitan azalduko litzatekela. Maite, beste gauza bat, beste meloi bat. Erentziak egiten dugunean, entzuten dugunean, ondasunak, dirua, bat eta beste, baina ondasuna bezala zorrak ere jasotzen dira erentzietan. Disgusto batzuk izaten dira. Orduan, erentzia banatu aurretik, baldin badakite oinordeko izango dien pertsona horiek zor batzuk daudela, normalean egiten dena da inventario bat, jasotzeko dagona eta zorran arten. Eta horren arabera erabaki ezakezu onartu edo ez erentzia hori. Baina batzutan gertatzen da, zu behin ja erentzia onartuta, zordunak etortze zaizkizula erreklamatzera. Orduan, lehen aipatueten Euskadiko lege honi esker, erentzia hori jasodun pertsonak bakarrik erantzuten du jasodun erarte. Hau da, 10.000 euro jaso balin baditu eta zorra 20.000koa baldin bada, 10.000 horiek eman beharko ditu, baina beste 10.000 ez ditu bere boltsikutik ordaintzen. Eta orduan hau oso interesgarria eta lagungarria da, ze bestela lehen bai egoten ziela disgusto asko. Jasotzen balin baduzu 0, baina zorra bai? Ez duzu zorra ordaindu behar. Ez. Ondo dago jakitea. Interesgarria da, horrelako gauzak jakin beharrekoak dira.
Eta gero estatu aipatu dugun bezala, estatuaren beste aparatoetakoa, bada, ogasuna, bura uste asko eragiten diguna. Orduan, behin notaritza batean erentzia bat onartu eta gero, ogasunen ordaindu behar da, ez libre gaude nola da hori. Hemen ikusi beharko da, hildan pertsonaren eta oinordeko dienen arten ze aidetasun mota dagon. Adibidez, seme-alabak, ezkonkideak eta gurasoak 400.000 arte ez daukate ordaindu beharrik. Hau da, jasotzekoa 400.000 euro baino gutxigo bada ogasunen ez da ordaindu behar, bai abisatu hartzaio baino ez da ordaintzen. Hortik gora jasotzeko baldin badago tabla batzun bidez ordaintzen da. Eta gainerako oinordekotan bai murrizpen horien nahiko bajuagok dela, orduan ordaintzea gehiago tokatzen da. Hori gustatu zait? Ogasunari abisatzea, baina ordaindu Ja, behar. hori bai. Jaso dut, 400.000 euro jaso dut, izorrai. Ez duzu sentiko ikusiko. Hori gustatu zen, bai. Behin, ari gara pentsa, pausoak ematen, erentzia hori jaso dugu, eta gero gauza hori jaso dugun hori gure izenean jartzeko, zer gehiago egin behar da. Bai, behin ogasunetik pasata, adibidez diruan kasuan izango litzateke bankura jutea, kontu hoien edo diru hoien titulartasun aldaketa eskatzea, eta nigiezinen kasuan, etxe bizitza garajea edo lokala danadalakoan kasuan, berdina, baino jabetza de registroan, edo registro de la propiedad, arajun, eta dokumentazio guztia aurkeztu eta aldaketa eskatu. Bueno, baita azaldu diguzu, prozesua nola den, bidean esan gabe geratu den edo aipatu gabe geratu den zerbait sanai bukatzeko? Bueno, betikoa pixkatez, jendeak informatzera animatzea, beldurra galtzea pixka bat, eta ikustea testamentua tresna lagungarri bezala, eta ez etxai edo gisa, gero arazo asko ekiditen ditulako. Ba, bueno, esan da geratu da. Bukatzeko baitenik beste galderatxo bat egin nahi dizut, hau ja alor pertsonalekoa. Pertsona bati parranda giroan modu jarraituan askotan zaharra deitzea delitua da? Izan beharko luke, Izan beharko luke. Bale, ez. Nik uste izan beharko lukela, eta ondo zigortuta egon beharko lukela, ze dena esaten hasita, Maite Tolosak deitu izan du digu, zaharra aurpegira parranda giroan gabiltzan hain batetan, eta... bai! Bai, hori argitu nahi nuen nire abokatuarekin. Uste nuen goiurik zuri deitzen Bai, nik ere hori pentsatu, Ez. Modu kariñosoan. Zu izan zara. Bai, bera, orduan ja argituta geratu, delitua dela, beraz, hemendik aurrera katera ditzala. Gauzat esango izut, kantu batek esaten zuen, eurek babesten ote zutaz, baina euretaz nork babestuko nau. Maite Tolosak babestuko zaitu epaitegian, baina Maite Tolosataz nork babestuko zaitu, Julen. Ez uste dut hobe izango dela Maite Tolosarekin sartzea, egun batean bere beharra baldin. Hori da, ondo. Maite, eskerrik asko eta beste urrengor arte. Eskerrik asko zuei. Tira lagunak badugu plana irratsaioa amaitzen denerako, ezta? Gure testamentua idaztea. Bai, ni hasi nahi zola gauzatu begiratzen. Bai? Egia esan, nik jabetzan dudan gauzarik dirutan behintzat, gero bestela sentimentalki, emozionalki beste gauzatu da, baina dirutan daukadan garestiena sofa bat da. Eta egia esan, orain norbaiti ustea, oinordetan sofa bat, putada bat izan daiteke. Ez egiten duzu horrekin? Claro, sofa oso handia da, eta, claro, vale, nik ez dut seme alabarik, eta denago ezkonduta, orduan Maitek esan duenaren arabera, nire gurasoentzat izango nire ikusten ditu nire aita eta ama sofa horrekin beraiek etxean badutela. Salduko lukete. Eta bain, sofa honekin...
saldu. Baina, ez? Ba, nik esango nuke daukadan gozarik hola, dirutan behintzat balio gehien duena piano gorri bat dela, eta janire erantza beren etxean dagoela uste dut, ze nik aspaldi ez dut ikusi Uste dut. nire katxarroa. Bai, Ba, listo, ez? Banatuta dago ordan. Bai, banatuta. zuzenean, hori da. Inigo aipatu dugu, zu kanpoan egon zarenean aritu garela horretaz hitz egiten. Dena, maitasun giroan izan da, ez genuen nahi, ez genizun zuri kalterik opa, Baina, dena izan da, maitasun. Ez, Baina- galdetu nahi nizun, eazuk benetan, han zaundela pentsatu duzun, uneren batean, eta ja bromatik aratago, etorri naiz bidaia batera, hemen nago ibilbide arriskutsu bat egiten, eta agian idatzita utzi behar nuen. bai, pentsatu dut, horregatik galdetu dut Maiteri bideoarena, pentsatu nuen momentu batean, ostras, zerbait pasako balitzait, hau perkala uzten dudana, inork ez daki, zer dagon, zer ez dagon, aipatzen nuena ez, ondasuna eta zorra denetarik daukat bizitzan. Bai, ikusi dugu argindarraren kasua. Bai. Putakume alenak. Ai, ama. Bai. Baina, tira, bai, noski pentsatu dudala. Ondira momentuak, esaten duzuna, hemen enago ondo egi. Kontatu dan bezala, narkotrafiko ruta batean nengoen, ni oianean grabatzera sartzeko baieztapen hori narkotrafikoko klan horren, klan del Golfo edo resistencia gaitanista izena duen Kolombiako indar paramilitar indartsuenetako bateko kide batek eman bartzuen, nian nebilen ere dronarekin egan, zien grazia hondirik egin, ez zuten jakin behar, baina arazotxo bat izan nuen dronarekin, eta batean esan zidan aeroportu baten gunean sartutan egoela, eta 60 segundu nituela lurreratzeko. Drona neukan dagoeneko nire posiziotik 8 metrotara. Ez zuen denbora ematen iristeko, eta berak hasi zen, eta adar bat jo zuen, eta adar horren ostean erori egin zen, da norbaitek ikusi egin zuen. Horrelako herri batean, Akandi izeneko Karibe, Uraba, Golkoko inguru horretan, dena txibatuz josia dago. Gogoan dut duela 15 urte Marrokosen ere grabatzen genbiltzala, eta batean polizia iritsi zela, norbaitek txibatazo eman zuelako, hauek ariria grabatzen hemen hauntz batzuk zabortegi honetan jaten, ez da herrialdearen irudi ona, eta hantxe agertu zen regimena, ez. Bueno, beste regimen bat zegoen, eta bai, konturatu nintzela bat ere ongi etorria segun eta ze gauza egiten, ez? Eta batez ere, han Irukale eta Hondartza ertz batetik aratago konturatu nintzen, batean zaldun bat jarraikan aukelako. Eta esan, ostia, hau, ez da oso ona. Eta arduan, horrelakoetan behintzat nik beti eukitzen dut buruan, arazoaren aurrean, arazo horri aurre egitea, arazo horri ies egitea baino hobea dela. Polizia migratoriarekin ere izan ditut topaketak Mexikoko trenbideetan, hiri kanpokaldetan grabatzenen bilela, baina horrelakoetan asko zobe da joan eta kaixo, zein da operazionen burua? Hautau naiz, hemendik eta handik nator dokumentala grabatzen ere naiz, dura 4 egun zuen kide batzuekin egon nintzen hiri honetan, ez da egin norekin, izenekin beti geratzen nahi gauza horietarako. Eta besterik gabe jakin nahi nuen zegartatzen ari den, eta bueno, hemen gaude, migranten seguritateagatik, eta bestez, orruntzuk aurre egiten diozunean horri, nolabait, egoeraren kontrola edo beraiek buruan eukizezaketena nolabait irauli da. Eta zaldun honekin ere gauza berdina egin nuen. Amigo, ¿cómo está? Bueno, hori da, emakume hori erakuste zaiguna txikitan, txikitan edo gaztetan, agian igogailu batean topo egiten baduzu gizon batekin, eta susmo txarra hartzen badiozu, eta aurpegira begiratzea eta galdetzea, izu barkatu, ze ordu da, eta orduan bera konturatuko da, ikusi nago, aurpegia dena, badak... Interakzio bat dago, eta orduan poliziaren gana joaten balin bada, esan dezake, begi urdinak ditu, sudurrandia, biboterik ez orduan aurre egitea egoerari. Horixe egin nuen, eta orduan kontatu nion, paisaia grabatzenen bilela, oso polita dela hau, oiana hortxe, eta ze leku ederra, tala da. Oiana hortxe ez, oiana hemen txe. Baina handik bizpairu minutura motorista bat iritsi zen, eta esan zian nahi zuen ezin duzu egon, zartan zabiltza, eta besteri gabe, eta auta beste, eta segi herrira. Eta antxe herrira egin nuen ordu bete oinez, eta motoristan igandik 50 metrotara ordu. Bideosan, ez? Beraz, pentsatu nuen momenture batean goiuri,
Ez dakit moto gainean edo zaldi gainean etorriko den, baino iritsi da Oñatzuru azken ordua kontatzera eta paso eman barko diogu, egunon Oñatz. Egunon bai lagunok, hain justu gaiarekin lotuta du eta ni ez, kasu honetan kontua da, zubia pasatzen ez duten horietaz hitz egingo dugula segidan. Dakizuenez, korrikaren azken edizioan 2024ko martxoan 36 migratzaileari bidasoa zubia gurutzatzen lagundu zietelako epaituak izango diren 7 ekintzaile babesteko manifestazio izango da igandean Irun eta Hendaia artean. Dagoeneko 1000 autoinkulpazio jaso dituzte auzi hau Europaren eta Estatu frantsesaren migrazio politikak salatzeko baliotuko dutela esan du gurean gaur Amaia Fontanek diakiteko eta bidasoa etorkinekin kolektiboko ordezkariak. Hemen eskualerian harrera egia dela eskualeria aldarrikatzeko eta migrantak laguntzeko. Beraz, tribuna bat erraiteko akusatzen dugu Europaren politika, akusatzen ditugu Europako egiak, akusatzen dugu frantses gobernu. Eramaiten dituzten politika antimigratorioak, omen dira politika migratorioak, nagok jogu politika antimigratorioak direla, eta akusatzen ditugu ere libreki ibiltzeko eskubide hori urratzea. Eta guretzat datorren asteartean izanen den auzia, tribuna horren oihartzuna edo oihartzuntokia izanen da. Eta igandeko manifan ere espero dugu milaka izan garela gobernu horiek eta politika horiek akusatzeko. Beraz, akusatuko dituzte batetik frantses eta Europako politika migratorioak eta bestetik babesa adirazi Argitxu Dufo, Einaut Aramendi, Jakes Bortairu, Dominika Dagerre, Aintzan Elasarte, Fernand Perret, hain zuzen haiek eta Frantzia intsumitoko beste kide bat. Autoinkulpazio kanpainarekin batera, migrazio politika hauek salatuko dira beraz, hitzordua goizeko 11:30 Irungo fiko batik abiatuko da, manifestazioa Hendaiaraino joango dira, eta ondoren, basan bezala, hilaren 28an datorren astean epaiketa hori ere edukiko dute, eta hori hemen kontatzeko moduan izango gara ziur. Migrazioaz ari garela kasu honetan Donald Trump etxe zurera ailegatuta lehen egunetan jadanik 528 migratzaile atxilotu eta 373 atxilotzeko agindu aurkeztu dituela eman du jakitera Estatu Batuetako aduana eta migrazio agentziak. Honi gehitu behar zaizkio beste zenbait ziurrenik itzalean eta zifra ofizialetatik kanpo geratzen diren hoiek. Beraz, Donald Trump etxe zurira sartu eta migrazio politika gogortu dela argi dago. Bere garaian ere, bere agintaldia 2017-2021 batera, bere aburuz migrazio ilegala deitzen dion hori izan zen, bere politika nagusietako bat, eta 5.000 deportazio egin zituen momentu hartan. Ikusiko da zer gertatzen den, baliabide militar eta polizial gehiago jarri dituelako, eta jadanik lehen atxiloketak eta atxilotze aginduak ailegatu dira migratzaile hauen aurka eta deportazioak badirudi aurrekoan baino gehiago ere izan daitezkela. Hauxe beraz lagunok, 11:03 minutu dira honetan kontatzeko genuena. Eskerrik asko Oñatz Aizpurugu, aurrera jarraitu behar dugu, aipatu dugu proposamen ugari genituela, antzerkiak, kontzertuak, dantza, esan bezala denetarik eta horrekin egingo diogu aurre beste ordu beteari. Dantzaz konpainia ez da ikuskizunak sortzen dituen konpainia bat bakarrik. Komunitate bat da, sorkuntza, enplegu eta dantzarien profesionalizazioa sustatzen dituena. Askotan aipatzen dugu gure agendan konpainia honen emanaldiren bat, eta bere zuzendari Fernando Saenz de Ugarterekin ere, lasaitasunez hitz egiteko tartea hartu genuen aspaldi, baina bihar estreinaldia izango dute, eta tartetxo batez berarekin hitz egingo dugu jarraian. Ezakit hortxe zauden, Fernando, egunon? Egunon, bai, hemen naiz. Zer moduz, ondo?
Justu orain bertan Victoria Eugenian gaude, azkenengo entzeguak egiten, eta bai, gustora, urduri, pues bakizu alako gauza pillo bat edo, simileta pillo bat edo baita ere hemen magalean ditugula. Lehenik eta ben mil esker, eskerrik asko gaur ez, Victoria Eugenian guretzako tartetxo txikitxo hau egiteatik, eta esaten zenuen urduri, baina pentsatzen dut dana kontrolpean ere izango duzuela, ezta? Bai, egia da, baina egia da baita ere, ez denaldia dela, baita ere azkenengo emanaldia, hau da, agurra honetan, lotzen dugu alde batetikan, quorum, hau da, Hildeko jen sorkuntzaren azkenengo emanaldia, eta erez lehenengo emanaldiarekin, bai, hori da Martin Intamuzurena. Orduan horrezagatik alako hainbat gauza, hainbat elementu edo tartean daudela eta taula gainean eta erakutsiko ditugunez, bai, egia da hori dana eta koordinatzeko eta ongiateatzeko eta zekitzeko, hor baita ere urduritasuna badago, baina nola baita ere kriston ez dakit plazerra da, alako oportunitatea izatea bai. Zuk esan duzu, bihar izango da, agurra ikuskizun hau, 2 piezaz osatua, 7:30 Victoria Eugenian, eta izen berezia ez da, esaten ari zinen bezalaxe, pieza bati agur esateko, baina aldi berean beste bati ongi etorria emateko. Gure agurra hitz horrek ere hori adierazten du, edo ta dantzak ere horretarako balio izaten du. Bereziki horregatik duzue izena ikuskizun honentzat. Bai, eta bakarra izanen da, hau da, ez dugu errepikatuko, bakarrikan hementze Victoria Eugenian egin dugu, eta bai, nola ere oso polita iruditu zaigula, alde batetik nik uste, agurre edo esaten diogula quorum honi, hementze Victoria Eugenian izatea, porque guen dikan aukerarikan ezken unitzan hementze aurkezteko, jota justu bere koreografua hemengoa da, Hildeko, nik uste hemengo dantzaren eta dantza garaikidearen ikurra badala, eta, alako damatxo hori edo damatxo horrek edo bere oportunitatea edo hementzen agurt ezateko bere sorkuntzari ikuseto politxea dela. Eta bezalde, barkatu. Ez galetu behar dizun, ea quorumekin 3 urtez aritu ote zareten, hori da, daturen baten irakurri dudana, 3 urtez aritu zarete lan honekin? Bai, eta kuriosoa Donostian, Victoria Eugenian egon ez izana. Bai, izan du ginen adibidez Gasteizpenan, eta izan du ginen errenterin, ez dakitze, baina justu Victoria Eugenian bertan, ezken alako aukerarikan izan, gaur arte, bilar artean, eta bai, hori oso, aukerakoa zenez, horrezegatik lotu ditugu bi pieza hauetzek, bai? Ze polita. Eta beste pieza esaten ari zinen, Eres, Martin Intamouso koreografoak sortua, ez dakit bere izena oso ondo esan ote dudan, eta lan honek migrazioaz, identitateaz, komunitateaz, eta horrelako gaiez hitz egiten du, ezta? Bai, eta badu oso ezaugarri berezia, abez bat izango dugula zuzenian, holan taula gainean, kea abez batza gurekin arituko dela, eta horrek, ematen dio oraindik beste izaera bat, bai? Bai, nortasuna, migrazioak, justu guain berrietan eta aipatzen nahi zirela, nola bai migrazioak eta ezekitzer, eta hori Trump eta etortzen dela. Eta bai, eta justu Martin Intamuzu, bada uruguaiarra, baina bere, ikuseta mona, barkatu aitona edo berraitona, itzazukua zan, eta nola baitere berarentzako izan du da bere nortasunarekin edo aritzeko edalako nortasun tan migrazioaz eta holan hitz egiteko, eta egia da inspiratu ginala berarekin edo egindako beste pieza batean 2016an, hiriburu kulturala izan duzenean baita ere Donostia, egin genon eresoinkari omenaldi bat, omenaldi garaikide bat, nola baitere nortasunaz, migrazioaz, artea, kultura hori dana dago pieza horren barruan. Badira ez, zuen lanetan askotan horrelako gai sozialak, niko goratzen dut beste obra bat, izena ez dut buruan, baina arresi moduko bat, Bush ere hola norbaitek irudikatzen zuna, hori da, Walsh, karo, hormak, hori da. Bai, baduzue ez horrelako interesa, pixka bat, gai hauei buruz ere, dantzaren bidez, zuen aletxoa edo gizarteari emateko?
Bai, hombre, ongi aurkeztu duzun bezala, eta mila esker aurkezpen hori egiteagatik, nik uste dantzaz ez da bakarrikan konpainia, baizik eta komunitate bat, eta komunitatea sortu nahi dugu. Azken finean geu gure izena, berez da, dantzaz dantza garatzeko elkartea, eta dantza ezin da bakarrikan izan, nola baitere alako irla bat edo bezala, baizik eta komunitatearekin, eta gai sozialekin, eta gaur egun edo gertatzen ari denarekin nahastu behar da, eta zerbait esateko badu, eta hori da gure benetako nahia eta ustea, bai, uste dugu dantzak baduela bere lekua gizarte honetan, eta lekua izateko pues gizartearekin harremandu behar da. Eta bai beti saiatzen gara pues oraintze gaur egungo edo gaiaz edo hitz egiteko, eta kasu honetan pues bai identitatea, bai gure nortasuna, ea hemen guak garen edo non guak garen, horrekin harrematzen geran, nola garatzen dan alako identitate hori, eta pues migrazio horiek azken finean zer da donostiarra izatia. Pues bai, luz eta zabal hitz egin bezeko. Eta aipatu duzu, eres ikuskizun honetan, kea koroa egongo dela zuen aldamenean, Enrique Azurzak zuzentzu, baina okerrezpanago, emanaldia eskeniko duzuen lekuetan ere, bertako komunitateko elkartekin lan egiteko asmoa duzue, edo hori irakurri dut, baina ez dakit horrela izango den, edo? Bai, hori da asmoa. Bai, berez pieza deitzen da erez, hau da, hartu dugu erez zoinka eta erez hitz hori bai, musika eta artea eta holan eta arteko, baina baita ere boz gaztelaniaz, bai, beti mugitzen garela baita ere estatuan, eta Europan zehar, nola baita ere ni izateko zeu behar zaitut, eta nola baitere ere horrekin edo azten da baiteren ere nortasuna zurekin azten da, bai hori da azken finean horren esan nahia, eta bai, eta nola baitere pues justu, osea, larun batian hementze gaude Victoria Eugenian, eta igandean ateratzen gara Kanarietara, eta aste oso batez arituko gara gainera gauza pilo bat egiten, baina haien artean bertako koro batekin arituko gara, gero erez bera, bertan eskaintzen Pergaldoz antzoki ederro horretan. Aize politia hori ez da bertakoekin ere elkarlan hori esan duzu komunitate hori sortu nahi duzuela eta azken batean horrekin ere hori egiten duzu, ez da bertako lekuko jendearekin harremandu, bertako koroa kasu honetan zuekin parte hartzera. Politia izango da, baina erronka ere izango da leku bakoitzean lanketa berezi bat ere eskatzen duelako, jakina. Bai, oso polita, erronka bada, kontako izo, gero beste elkarrizketa batean edo ja kontatuko izuegu zenolako anekdotak eta gertaderak eta baitzugun, baina bai, egia da, nola baite, bai, lana baduela, baina ikaragarrizko aberaztasuna baduela, eta gaina, osea, ikaragarria da, nola baitere, nola Kanariarrek badakate, nik uste gorputzarekiko beste harreman bat, osea, dantzateko prest eta ez dakit zer, amentzea adibidez Euskal Herrian como que kostatzen zaigula, ez bada Euskal Dantza edo Dantza Plaza, pues normalian eta barran gehiago edo gelditzen gara, eta haiekiko ez dugu bate arazorikan izan, pues dantzan jazteko. Oso kuriosua da. Leku bakoitzen eta nola mugitzen da jendea. Bai, azkenean ez, leku bakoitzeko jendearekin eta kultura ezberdinak ezagutzeak ere hori ematen du, ez? Eta bere erara ulertzen du, bai gorputza, bai artea, bai dena delakoa, eta horrek aberastu egiten gaitu azkenean denok. Bai, dudari gabe, eta gainera gu aberazten gara, eta hori da oso garrantzitsua. Eta aipatu dugu, larun batean bihar Victoria Eugenian egongo zaretela eta datorren astean Kanarietan, eta ondoren berriz ere onuntza etortzeko asmoa duzue, gero agendan joango gara aipatzen, baina bueno, zuk aipatu nahi baduzu baten hemen inguruan egongo dena ere jendeak ere ikusteko, edo beste lanen bat, noski? Erez ikusteko, erez benetan oso pieza berezia da. Bai, orduan bai bilarre eginen dugula, gero Kanarietan, eta gero izten ari gara hainbat data, baina noindikan nik uste enun esango, ez dire benetan itxita eta zea, baina informatuko dituztegu, porque nik uste bai merezi dula, eta gero, pues bueno, igual bertan edo hurbilen edo ibiltzen baldin bazarete, pues igual aukera da kasue baitare, pues bertan parte hartzeko, edo harremantzeko, edo zer gaber. Aize politia, esan duzu bertan parte hartzeko aukera goiuri ja, txiribitak, hola begiak, txak-txakanik. Oiana, denboraldia amaitzen denean, egingo dut, osatuko dut zerrenda bat,
zuk esaten duzun bakoitzeko, Hau egingo nuke. Hau egingo nuke, eta hemen izena eman nahi dut, eta orduan ikusiko dugu. Ekaina edo guztaia iristen denean, zenba bete deten. Oianak berez egin beharko zuela zeramika ikastaro bat, zirkuko telekin baita mugimenduko kurtso bat, egin behar duela beste dantza garaikideko beste bizpairu klase, ingelesez ere kanpora joateko baita antzerki egitera hango beste masterclass bat. Bai, uste minus guztietan. Bai, baina ilusioa, baina gero adibidez, badakit bihar goizean baduzuela, dantzagunean da bihar goizean? Gosariarena, ez da gosariarena. Baita ere. Badakit, eta bidali didate, baino ja, gero hitz egingo dugu Juantxo Zeberiorekin, eta justo konpromezu hartu dut, Palestinaren inguruan egingo den historia batean parte hartzeko, orduan ja, ezin dut, Juan, Goiuri, ja, minus, katxiz. Baina buruan daukat, eta jasotzen dudanean informazioa esaten dut, ea data, katxiz, ezin dut, edo bai. Baina bai, egia da ilusioa aukitzea eta gogoa importantea. Bai. Jo, Fernando, mila esker, tartetxo hau guri eskaintzeagatik, eta placer bada beti zurekin hitz egitea, eta kakapila biharko. Baita guretako ere nahi dezuenerako hemen prest gaudela, eta gainera super goxo eta holan beti tratatzen gaituzuela. Eta bai, bihar bai mierda pilo bat edo dakagun, eta toi, eta atzea guztiak, eta Eta goza ezazu, bai, proiektuarekin. Kanarietako datorren astea ere seguru izinez interesgarria izango dela, eta berazgarria, eta jakingo dugula, zuen berri izango dugula, eta hitz egingo dugula aurrerago, bai, ziur. Osondo, Jana, eta Goiuri, mila esker. Ai, zuei, zuri. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Oiana, ez duzu astirik edukiko 3 asteko iraupena duen ikastaro bat egiteko, edo asteburu oso bat eskatzen dizun ikastaro trinko batean izena emateko, edo urte oso bat pasatzeko, zirkuko telatatik zintzilik, baina egian, baduzu, tartetxoren bat, asteburuan, antzoki batera joateko. Bai, saiatuko naiz. Ikusi egin behar dute, izango duda, baina saiatuko naiz. Bai, nik uste dut, gaur hortxe ibiliko naizela, baina bihar agian zerbait egin dezaket. Baina agian jendeak aukera dauka gaur bertan norabait joateko, eta proposamenak egingo dizkiogu. Begira, adibidez, lehenengoa itzulera. Itzulera Deiabu konpainiaren azken lana izango da, beraien birarekin joan den astean oker espanago esan genuen estreinaldia izan zutela, eta gaur Elorrion egongo dira 8 eta bihar Donostiako Gaztezenan 7:30. Karo, ze gertatzen da? Batzutan bateratu iten zaizkizula planak. Inkluso hiri edo herri berean, batez ere hirietan agian, antzoki gehiago daudelako, bai. Hori gure herrien ere gertatzen da. Begira, bai, kontzertua eta... Udalak zerbait antolatzen du eta gaztetxen beste zerbait. 1500 gara, eta horrela ibiltzen gara. Eta denetara jun ezinean. Joan nahi baina ezin, ordutegian kointzigitzen badu? Kontraprogramazio hori zerrain daiteke horrekin, kontraprogramazio horrekin? Ez dakit, baina gauza tristea da. Horrelako hori txiki batean horrela ibili beharra. Bai, eta gero beste hilabete batzutan edo egunetan, ez da ez ere hongo. 6 hilabetean ez errez gero. Bai. Bueno, begira, itzulera daukagu hori, Donostian, bihar 7:30. Ni, Antxontelleria ibiliko da gaur, Zarauzko modelo aretoan 8, eta larun batean Lesakako Arriondo kulturetxean 6:30. Zorretan lana, Ikaren azken proiektu hau, batetik bestera dabil, eta asteburuare, kompleto. Gaur, Arrigorriagako Lombo aretoan 7:30. Bihar, Aretxabaletako Zarai aretoan ordu berean 7:30, eta igandean, Pasaiako Juan Berasategin 7:00. Eta gehiore baditugu.
Itzaliko bagina, hau bertsolaritza ere nasten duen antzerki obra da, eta Donostian izango dira gaur, Ernest Juken atxaldeko 7:00. And I told you to be fine, and I told you to be balanced, and I told you to be kind, and now all your love is wasted, and then who the hell was I? Aizu galdetzen dute, hemen txatean, zer modu zaude Oiana ahotsu hori... Bai, nabaitzen zait, ezta? Zer Gorkak esan du? Norbait konturatu da, bai. Zeuru. Bueno, hortxe gabiltza. Who will find? Who will fall behind? Bueno, kontatuko dizuet, egon nintzela aurreko larun batean, bertso jaialdi batean, Ataria egunkariak antolatzen duen bertso jaialdian, antziren Maialen Lujanbio, Sustraiko Lina, bueno, bertsolari asko, eta ez dut sekula minutuko hainbeste ez du lentzun. Egia da, badakigu, esaten digute, medikuek, osakidetzatik, osasunbidetik, esaten dute, bueno, gaudela, badela gripea eta ez dela, eta bueno, jendea badagoela marrantarekin, eta horretan dagoela Euskal Herri osoa, baina nik benetan esaten dizuet, ez nuela sekula hainbestekoa entzun. Hor, bertso eta bertso artean, errima eta rima artean, bai. Karameloak eroman bat dira, poltsikoan. Neri astu intzazki Julen, beste motxilan sartu ditut. Baina, bueno, gero, erosi barkitut beste batzuk. Bueno, beste proposamen batzuk. Gaur, Barretegia stand-up probalekoa Debako elkartean izango da. 8:00 eta Minanek ere bere birarekin jarraitzen du. Gaur, Galdakaoko Torrezabal Kulturetxean izango da 8:00, bihar Lasarteko Manuel Lekuonan ordu berean, eta igandean berriz, Oñatiko Santa Ana udalaretoan 7:00. I came here thinking I could drink her away. Eta aipatu dugun estrenaldiaz gain agurra dantzaz konpainiarena, beste estrenaldi bat ere izango dugu bihar. Arizona eta Kriston Arragasta izango du, biharko sarrerarik ez dago, Oiana, badakizu zeri buruzkoa den lan hau? Bai. Duela hilabete batzuk esan zidaten, badatoz, Aitziber Garmendia eta Jon Plazaola obra berri batekin, Arizona izena du, eta Googleen begiratu nuen, eta orduan ez zegoen informaziorik. Duela hilabete batzuk begiratu nuenean. Baina bazegoen kartela. Eta nik ikusi dut kartela. Eta kartelean agertzen da, horixe, Arizona estiloko ropa daramate, antxezuk Arizona pentsatu eta irudikatzen duzuna, pixkat, erdi basamordua, erdi Amerikarren handikeria, aharrak, eta, horrelakoak, hori agertzen da kartelean, baina nik oraindik, esan ez dudalako berriro begiratu, duela hilabete batzuk begiratu ostean, ez dakit zer kontatu nahi diguten Arizonan? Mugan dauden bi bolondrez dira. Ara. Etorkinen ingurua. Ara. Ez kontatu gehiago, nahikoa? Oso ondo, gustatzen zait. Estrenaldia egingo dute, eta sekulako arrakasta izango du. Beraiek egiten duten guztiak bezala. Noski, zalantzari gabe. Duplau oso arrakastatxua da. Eta dan agortuko dute ziur. Biharko agortua dago, eta igandean berrizen egongo dira, berrizeko kulturetxean 7:00, ez dakit hortarako agortua daude, baina, biskor ibiliko beharko gara bira hau jarraitu alizateko. Heisenberg lana ere getxon egongo da, Musike Barrin 8:00 bihar, bertan Naiara Arnedo eta Ramona Agirre dira aktoreak, eta beraiek ez dute elkar ezagutzen, baina hor nolabait elkar ezagutzen duen bikote bat da, eta beraien artean harreman beresi bat sortuko da. Eta beste bi lan proposamen, dantzaren ingurukoak, El lugar de los pasos perdidos, Bilboko La Fundizionen 7:00 egongo dana bai larumat eta baita igandean ere, eta kasu honetan Monika Valencianoren lana da denboraren memoriari buruz. Eta Maskaradek jarraitzen dute, herriz herri, eta bihar eguerdiko 12:00 Larrainen izango dira. Eta amaitzeko, iganderako aipatu ditugu beste batzuk ere, baina Amak lana Bilabonako gure antzokian izango da 7:00, eta horrez gain Dantz 25 jaialdia ospatzen ari da Iturramako Zibiboxen, eta bertan dantza garaikideko emanaldiak eskainiko dira asteburu honetan egunero. I'm tired of running. Take me home. Take me home.
Julen, zer iruditzen zaizu neska hau etxera bidaltzen badugu? Oso ondo, baina bidali zentzu honen, esan edut. Joaten utziko digu lasai ederrean, egin du gaurko egiteko Fusiotxo bat hartzea. Esan nahi nuen, ahotsa zaindu egin behar duelako, izar handia dela, eta gero antzoki ibili behar duela hurrengo hilabeteetan, beraz, zaindu egin behar du ahotsa, eta nik uste dut hemen, hitz eta pitz ibili ordez, agian isilik egon behar duela beste non baita. Zalantzarik gabe, guati behintzat ez da ella izan. Zaindu iana, hartu atxeden, eta... Bueno, baina agur esateko hitz egin ezakezu behintzat. Ados. Eskerrik asko bikote. Aio. Someone please take me home. Zigor, klasikoak prest? Bai, goiko apalean jarri ditut. Aimar, eta nobedadeak? Nobedade honenak, aukeratuta. Peio, nola doa zurea? Zine eszena honenak aukeratuta, disekziorako prest. Nekan eta Itziar, telesaiak zer? Thrillerrak eta dramak fondoan. Zientzia fikzioa, komedia eta animazioa ezkerretara. Hala, prest gaude. Igo pertsiana, naiz irratiko bideokluba irekitzera goaz. Maite, bideoklubetan beti egoten da pornoa. Pornoa? Naiz irratiko bideokluba, ostegunetan arratsaleko 6etan. I can see you standing, honey, with his arms around your body, laughing but the joke's not funny at all. And it took you 5 whole minutes to pack us up and leave me with it, holding all this love out here in the hall. I think I've seen this film before. Kaixo neskak, zizurreko ipika batean psikologikoki eta sexualki erasotuak izan diren hainbat nesken izenean idazten dizuet. Hainbat salaketa 20 Polizia Nazionalaren eskuetan daude. Prozesua motela da, baina ez dugu nahi beste ikasle bakar bat erasotua izatea. Berak, irakasle izaten jarraitzen du. I can see you staring, honey, like he's just your understudy, like he'd get your knuckles bloody for me. Second, third, and Hausaz aukeratu dugun testigantzetako bat da. Denuntzias Euskal Herria kontuan irakur dezakegu 100 eta 100 testigantzen artean. Azaroaren 20an iriki zuten kontua Instagramen eta dagoeneko mezu eta jarraitzaile ugari bildu dituzte. Kristina Faiaras kazetari eta idazlearen Traola Kuentalo mugimenduan oinarritu dira. Izan ere, Faiarasek egunero biltzen ditu testigantza hauek 2023an emakumeek jasan dituzten edo jasaten dituzten eta ditugun indarkeriak adierazteko espazio seguru bat eskaintza erabaki zuenetik. I think I've seen this film before, so I'm leaving at the side door. 2023tik biltzen ditu bai, baina 2024an egin zen ospetsu bere kontua. Inigo Errejón politikari Espainiarraren aurkako hainbat testigantzek alerta guztiak piztu zituztenean. Testigantza ugari eta azkenean, ausardiaz beteta eta soilik aizpatasunak eman dezakeen ospoarekin salaketa bat. Elisa Mulia, 35 urteko aktore eta telebistako orkezleak salaketa jarri zuen Inigo Errejón Espainiako parlamentuko bozeramaile ohiaren aurka. Duela 3 urte jasan zuen ustezko indarkeria matxistako gertakari batengatik. Orain iritsi da epaiketa eta Muliak aurre egin behar izan die bere etxeko ezkaratzan zaizuzkan kazetariei, epaitegi aurrean zituen mikrofonoei eta galderetan matxismoa darien epaile bati. Magistratuak sexu erasoa salatu duen pertsona bat berriro ez biktimizatzeko egin behar ez den guztiaren erakustaldia egin du. Aktoreari aurpegiratzen dio, zergatik ez zuen Errejón geldiarazi jarzartu zuenean,
Edo zergatik ez zuen lehenago salatu. Hori guztia tonu zorrotz baten bidez. Askotan, bortitza. Ez dugu audioa jarriko muliarekiko errespetuarengatik. Ikusten baita, deseroso dagoela irudietan. Baina hauexek dira Adolfo Carretero izeneko epaileak egindako galdera batzuk. Baina gelditzeko esan zenion? Urduri eta negarrez aktoreak berretsi zuen errejoni argi utzi ziola ez zuela nahi musu ematea, ez da horrela jotzea ere. Oso deseroso zegoela adierazi ziola. Ez ote da izango zuk gizon honekin zerbait gehiago nahi zenuela, eta nola berak ez zuen nahi, horregatik salatzen duzula orain jaun horrek barre egin dizulako? Festan geratuko naiz, zurekin ez noa inora, esan zenezakeen. Arraroa da, ez errez esatea. Horixe aurpegiratu zion epaileak aktoreari deklarazioaren une batean. Elisa Mulia ausartu da salatzera, prozesu gogor honi ekin dio, baina nago galdetegi hau ikusita, epailearen jarrera ikusita, salatzeaz damutzera iritsi daitekeela. Honengatik ez dute salatzen emakume askok. Honengatik soilik 11% dira bikotekideaz kanpoko erasoren bat salatzera iristen direnak. Matxismoa estrukturala dela esaten dugunean, honelako kasuetaz ari garelako. Baina Adolfo Carretero ez bakarra noski ezetz, adibide gehiago ditugu. 2017ko irailean gizon bati 3 urte eta 9 hilabeteko kartzela zigorra ezarri zioten Kantabrian, adingabe bati sexu abusuak egiteatik. Biktimak 5 urte besterik ez zituela hasitzen auzokoaren abusuak jasaten, eta hala jarraitu zuen ariketan eskatuak 10 urte bete zituen arte. Kondena ordean murriztu egin zuen epaileak, epaiak polemika handia sortu zuen magistratuek sexu erasoa baztertu zutelako, abusuak indarkeriare gabe gertatu zirela iritzita. Ez da frogatu adingabeak erresistentzia fisikoa egin zuenik edo protesta egin zuenik, negar egin zuenik edo oio egin zuenik. Eta ohikoa da, biktima akusatuaren etxera itzultzea, ark hainbat opari egiten zizkionean ura pozik usteko. Esan egin behar da horrelakoa. Baina hori gertatu zen 2007an eta gertatzen zen 1980an. 17 urteko neska gazte batek bere nagusia salatu zuen, sexualki erasotu zuelako. Rodrigo Pitak, orduan Lleidako auzitegian emandako epai batean, ondoren gorenak berritxitakoan argudiatu zuen, neska gazteak bere jantzikerarengatik bere nagusia, Jaime Fontanet enpresaburua, erakarri egin zuela. Enpresaburuari 40.000 peztako isuna ezarri zioten soilik, naiz eta frogatutzat jo zuten, auzipetuak ukituak egin zizkiola emakumeari bularretan eta ipurmasaietan arroparen gainetik, eta adierazi ziola sexuaren truke lan kontratua berrituko ziola. Eta horregatik, ozen esan behar dugu, gure lagun txiletarrek esaten duten bezala, que la culpa no era mía, ni donde estaba, ni como vestía. Eta nola aztu la manadaren kasua, 2006ko San Ferminetan 18 urteko neska bat bortxatzeagatik akusatutako 5 lagunen epaiketan, Ricardo González epaileak argudiatu zuen kasura ekarritako bideoetan biktimaren keinuek eta soinuek sexu kitzikapena iradokitzen ziotela, jolasteko eta alaitzeko giro batean zegoela. Baina luzea da matxismoaren itzala, eta emakumeak diren epaileetan ere topa dezakegu. 2016an, Maria del Carmen Molina Mansilla epaileak Gasteizko genero indarkeriaren epaitegiko titularrak bortxaketa bat salatu zuen emakume bati galdetu zion ea hankak ondo itxi zituen. Zuten zuen bezala bai. Epaileak biktimari galdetu zion ea hankak ondo itxi zituen. Can save me from this darkness. Clara Campo Amor elkarteak Molinaren aurka salaketa jarri ondoren, botere judizialeko kontseilu nagusiak irekitako ikerketa informatiboa itxi egin zuen 2016an.
Alabaina, disiplina batzordeak erabaki hori atzera bota zuen, eta disiplina txostena irekitzea agindu. Txosten hori 2016ko urrian artxibatu zuten, baina Clara Campoamor elkarteak 5 alegazio jarri zituen. Ildo horretatik, biktimaren adierazpenak entzuteko eskaera egin zuen, eta auzia berriro ireki zuten. Baina, indarkeria matxistaren biktima bati galdera hori egin zuen epaiak, ez zuela adeitasunik eza izan, eta ez zuela autoritatearen gehiegizko erabilerarik egin ebatzi zuen disiplina batzordeak, aldeko 6 botorekin, eta Angeles Carmona, etxeko eta genero indarkeriaren behatokiaren presidentearen kontrako botoarekin, nola ez. Then I see a darkness. Oh no, I'm seeing darkness. Beraz, badakizue, urrengo batean entzuten duzunean zure herriko batek salatu duela, herriko abeslari bat, herriko zinegotzi bat, herriko futbolari bat, edo saskibaloi kontrantzaile bat, ez esan zergatik neskak ez zuen lehenago salatu. Orain badakizue, salaketa bat jarri ostean datorrena nolakoa den, eta badakizue zein gogorra den. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira. Ongi etorri Naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ba, ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sarkuta. Ilusio guztizinak animatzen diteu korrika egitea. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz irratia zurekin. Inogozuk Mexiko ondo ezagutzen duzu? Zartxo bait. Zinemagintza ere ezagutzen duzu? Zartxo bait. Bueno, lehen aipatu dudan bezala, atzo jakin genuen zein pelikula izendatu dituzen Oscar sarietarako eta Emilia Perez izeneko pelikulak marka guztiak hautsi ditu, ze bilakatu da ingelesezkoa ez den beste hizkuntza batean egindako izendapen gehien jaso dituen pelikula. Ia, historiako izendapen gehien orotara jaso dituen pelikulan bilakatu da, ze izendapen asko lortu ditu. Zer kontatzen du Emilia Perezek? Emilia Perez, Mexikon girotuta dago, badago narko bat, Carla Gaskonek gorpuzten duena, narko hori gizonezkoa da, eta justiziatik ihes egiteko trantsizioa egiten du, eta emakume kakotxen artean bilakatzen da. Trantsizio baten ondoren. Eta kontatzen dira, bere trantsizioaren ondorengo, bere ibilbideko hainbat kontu, nola orain, Carla Gaskonen pertsonaia narko izandakoa, orain ari den elkarte batean lanean, Mexikoko desagertuak topatzeko. Kontua da, iritzi asko daudela pelikula honen alde, baina asko eta asko eta asko pelikularen kontra. Hasteko, pelikula zuzendari frantses batek zuzendu du, eta elkarrizketatan kontatu du
bera ez dela dokumentatu Mexikoko egoerari buruz pelikula egiterakoan. Berak, zituen, entzunak zituen gauzetatik abiatuta idatzi duela. Beraz, hori da lehenengo galdera Inigo. Egin daiteke pelikula bat horrelako gai arantzatsu baten inguruan ondo dokumentatu gabe? Uste dut erantzun logikoena izango zela ezetz esatea, ezta? Baina emaitzak berak erantzun beharko lukela. Bai, ez dio balioak entzen. Zuzendariak hori kontatzea, Inigo Lotxari gabe. Nik uste dut benetan artean auza asko dagoela. Eta emaitzak askotan sortzailearen gaitasunaren gainetik egon daitezkeela. Beraz, berak zintzotasun hori izan du kontatzeko. Hor impostore sindromearen bestaldean badaukagu gehiagizko segurtasunaren edo sindrome edo pareko egoera bat, ez? Gauza egiten dira gaiari buruz gehiagik jakin gabe, eta emaitzak askotan balio du, ez? Egiten dira kantuak gai konkretuen inguruan batere aditu izan gabe. Emaitzak nik uste balio baldin badu nolabait ontzat eman beharko genukeela. Naiz eta nire lehenengo tentazioa ere baden pentsatzea nola ez da dokumentatu honen guztiaren inguruan. Nik ez dut pelikula ikusi, pelikula ikusita ere gauza batzuk akaso arrarago egingo zaizkit, baina gero egokitzapen bada, ez, benetan gertatutako egoera baten fikzio bat da. Zematerainako lizentziak hartzen dira fikzio horretan, nahi adina. Eta fikzioa denean era bat horrezkatu behar du egiazko egoera bat. Horrek zalantza sortzen dit. Egia da, behin horrenago gozate egin da, dokumentatzea ez dagoela sobran, ez. Beste kritiketako bat, kontatuko dizut. Mexikon girotuta dago, eta aktore nagusietatik bakarra da, mexikarra. Besteak, tartean dago Zoe Saldaña, tartean dago Selena Gomez, ez direnak mexikarrak, eta orduan Mexikon horrek sortu du horrelako haserrea. Ze casting zuzendariak esan zuen Mexikon ez zuela inor topatu paper horietarako egokia zenik. Eta noski jendea haserretu egin da. Posible da Mexikon ez egotea inor pelikula hori egiteko moduan? Ez. Beraz hor, ulertzen dugu kritika hori. Pentsa, ze herrialdea ondietaz ari garen, Mexiko da munduko Hispanoamerikako eta munduko herrialde jendetsuena. Munduan espainol hiztun gehien dituen herrialdea Mexiko da. Bigarren estatu batuak da Mexikarren eraginez. Ez dakit, 100 años de soledad telesailean erikusi dugu, ez? Kolombiak zenolako talento eskain dezaken eta zenolako aniztasuna eskain dezaken, hor ere polemikak sortu dira, lehengoan ere ipatu nizuen Laura Gruesoren kasua, ez? Rebekaren papera egiten duen oso aurpegikera indigena duen neska horrenak ikaragarrizko arrazakeria sortu du Kolombian bertan. Liburuan edertasun bat irudikatzen den tokian, jendeak ez zuelako ikusten. Niri pertsonalki Laura Grueso ikaragarri ederra egiten zait, baina hortarako behar duzu arrazakerian lanketa bat egin, eta begiak nolabait beste ikuspegi batzutatik landu, eta beraz, horrelako herrialdeetan kriston talentoa dago, antzerki minimalistatik antzerkia handienera, zine produkzio eta telesail produkzio handia daude. Zalantzari gabe hor erantzuna da, ez dute gehiago bilatu nahi izan, edo izar batzuen izenak, nahiz eta Dominikar, edo Selena Gomez nongotarra den. Estatu Batuarra. Jatorriz kolombiarra izango da. Jatorriz ez dakit, haien izan daiteke mexikarra, ez daukat oso argi haien jatorriz. Baina Estatu Batuarra da eta Selena Gomezek ez du gaztelania hitz egiten. Hitz egin du pelikula ez delako ingelesez, gaztelania hitz egiten dutelako asko, eta orduan ikasi du edo hitz egin du, baina ez da bere
Bueno, ez du bere egunerokotasunean erabiltzen hizkuntza hori. Badago beste kritika bat, hau zer iruditzen zain zuen, pelikula honek dagoeneko sari ugari lortu ditu. Urrezko globoetan, adibidez, eta beste hainbat sari banaketetan, sari ugari lortu ditu. Eta kontua da pelikulak esan bezala kontatzen duela, nola narko bat, orain bihurtu den elkarte bateko kidea eta desagertuen trama kontatzen du, eta bereziki beraien semen ari diren amen trama dela Mexikon oso presente daukaten borroka bat. Eta ez aktoreak, ez zuzendariak, ez gidoilariak, ez, saritutako inork, bere eskertza mezuetan, inork, ez du Mexikoko jendea aipatu. Ez ditu ama horiek aipatu, ez du burruka hori aipatu, eta hau bai iruditzen zaidala, agian asko subjektiboagoa dela, ez zaude derrigortuta aipatzera, agian zuk momentu horretan nahiago duzu zure ama eskertu, lagundu dizulako prozesu guztian, baina, hor ere kritikak iritsi dira, hori zer iruditzen zaizue? Ideiarik ez. Ni garbi esango dizut, lehenengo aldiz ari naizela pelikula honi buruzko zerbait entzuten. Horrela, garbi erantzungo dizut. Zein da gatazka o zein eztabaida? Pelikulan, gai zentraletako bat dela adibidez, beraien semen bilari diren amak, mexikarrak hori hartu dutela pelikula musikal bat egiteko, pelikula musikal oso eurozentrista, bide batez egiteko, eta dagoeneko jaso dituzten sari guztietan, esker mezuetan, ez aktoreek, ez zuzendariak, ez gidoilariek inork ez duela Mexiko aipatu. Ez duela Mexikoko borroka hori aipatu. Ez dutela probestu une hori fokoa jartzeko egoera horretan. Ari zuzen kilotuta dago lantaldearen eta repartoaren ez Mexikotasunarekin, ez? Alare, asteburuan zehar Mexikoko lagunekin itzien gut honen inguruan, eta astelenan Mexikoko iritzi sorta dekarreko dizut. Labur biltzen du, ez? Lehen esaten zineten guztia, ez? Bada horren isla, garbia. Ados, ni geratzen naiz Jorge Volpi idazle mexikarrak esandakoarekin, berak esaten du, bere trantsizioa burutzerakoan, 100 hilketa agindu dituen basati eta krudela, bat-batean emakume empatiko, eta gulekin konprometitua bihurtzen dela onartzeak malabarismo narratibo barka ezina dakar. Yo sabía que no ibas a aguantar. No me das miedo, lánzame hacia ti, dame de lleno. Haz el esfuerzo, déjalo fluir, hazte con ello y ya verás cómo se encienden algunas luces del puerto. A nuestro paso suceden extraños movimientos que tú no puedes ver. Estamos totalmente hipnotizados otra vez. Bide batez, Selena Gomezen ama mexikarra da, Begira. eta aita estatu batuarra, baina, bera estatu batuarra izango da, eta nola baite, horrekin kupua bete nahi izatea ere balitzareko oso zilegi, baina, hala da. Haz el esfuerzo, déjalo fluir, hazte con ello. Eta Mexikoko gatazkatik Palestinako genozidora egingo dugu salto, ze bihar urtarriaren 25ean 12etan alderdi eder musika, dantza eta elkartasunerako oholtza izango da. Musika eta dantza palestinarekin mobilizazioa dela eta kulturatik elkarteak antolatu du, behin aurretik ere ikusi ditugun beste hainbat manifestazio bezala eta deialdi egin eginien entzulei antxe egoteko horregatik, gonbidatu dugu, telefonoz bada ere, Juantxo Zeberio kontatzeko zergatik den garrantzitsua gu eta entzuleak han egotea. Egunon, Juantxo. Egunon, Jaixo. Bueno, nik uste gehien ematitzak soberan daudela, ez? Baina zergatia aipatzeko, momentu honetan
duela urtebete baino gehiago bezalaxeko egoeran jarraitzen dugu, egia da, zueten bat dagola, zueten oso ari batetik zintzilik dagoen zueten bat, mobilizazio hau zuetenaren aurretik proposatu zen eta planteatu zen, deno bakizkigu zenbakiak zentu dian, ez? Tekitberro 30.000 hildako, hietatikan 18.000 baino gehiago aurrak, okupazioa, genozidioa, gozetea, laguntza humanitarioa sartu izana, eta hori da nik edo kulturatik ematen ditugun datuak, horiek dira Save the Children, edo Nazio Batuek, edo UNRWAk, edo, 11 elkartek eman dituzten datuak, ez? Orduan, nik uste deno gaudela pixkat egoera berdin batetik nekatuta, baita aztertuta, baita minduta, eta askotan, ezintasun baten bezala, ez? Ja, saltxak ere zerbaitako balioko zedun, zalantza horrekin. Baina, kulturatiketik erabaki zan berriz ere bakale ateratzea, eta kasu honetan ateratzea, ekimen, berri bat soka dantza kolektibo bat egingo da, dantza tradizional mota bat, eta eskuragarri dagoeneko norbaitek ikasi nahi badu edo ikusi. Ara, galdu egin dugu, Juantxo, guk kontatuko dizuegu, esan bezala soka dantza kolektibo bat egiteko asmoa dago, dantza tradizional mota bat, oraingoan komunitate eta resistentzia keinu gisa berrinterpretatuko dena, partartzaiek eskutiko helduta ez beharren aurrean batasuna eta sendotasuna simbolizatuko dituzte. Eta esaten ari nintzen bezala, tutorial bat prestatu dute dagoeneko, eskuragarri dagoena, baina tutoriala ikusi ezin duenarentzat edo urduri sentitzen denarentzat, entxegu bateratua, irekia, egingo da goizeko 11:00. Esperientzia musikala duten pertsonei zein kantuarekin edo antzarekin bat egin nahi dutenei parte hartzeko aukera emanez. Abestuko dio. Aipatzen ari ginen, Juantxo, dantza egingo dela eta horretarako badagoela tutoriala, baina dantzaz gain abestu ere abestuko da, eta hortxe hainbat pieza egongo direla, ez? Mikel Laboaren Txoria txori, baina baita zuek konposatutako Palestinaren zauriak. 2024an guk Donostiko Udal Musika Dantzia Eskolatik eukigen duen proiektu bat, oso interesgarri izan zena, UNRWA da nazio batutako errefuxiatuen aldeko elkartea, dakitzen bezala gaina, aste honetan bertan Israelgo gobernuak debekua, hauei lan egiteko debekua jarriko dira, horrek izan nahi duna da, laguntza humanitarioa banatzea eta erabat, ja komplikatu balin batzen, erabat zailduko dala, ez? Baina, elkarte honekin guk egin duen Ramalako eta inguruko eskola batekin halako proiektu bat, eta proiektu horren amaiera zan, kantu hau, Palestinaren zauriak Donostiko ikasleekin, baita Zarautzeko tartzen ontzian, eta beste herri batekok, eta egin duen kantu hau erabiliko da musika eskoletako irakasleekin kantatzeko eta jotzeko, baina zuk esan bezala azkenik nahi da ekimen parte hartzaile bat izatea, gauza guztien gainetik, ez? Orrun edonork daki kantatzen Txoria txori, kantatuko da bigarren kantu bat, eta edonor daki mendian gora kantatzen, ez? Eta ez bali madaki ere, gaina hitzak banatuko dira. Orduan egongo dana da kantuaren eta dantzaren bitartez, ezkartasun hori adierazteko gunea izango da. Eta dantza esaten detenen, bebai kontutze, azkenen dantza oso simple bat, bertan entzaiatuko dana, ekimena 12 da, mobilizazioa, baina jendea zitatu dugu ordu beteren hau 11:00, han ensaio moduko bat egingo dalako prestatzeko, eta azkenek dantza da, soka dantza moduko bat, azkenek desotik helduta, mundu oson zehar, bai Euskal Herri, bai Kurdistanen, bai Afrikan, eta bai mundu guztin, dantzaten den elkartasuna adierazteko eta batasuna adierazteko dantza bat, eta orduan, inorek kezka badu, lata egon, dana izango da oso erretxea, herrikoia, eta parte hartzeko. Beraz, aitzakiarik ez du entzuleak bertara ez agertzeko, esan dugun bezala, bihar izango da, eguerdiko 12etan alderdi ederren, hortxe deialdia egina dago, Juantxonik beste gai bat aipatu nahi nizun, ze triste bai gaude, herrian behintzat,
bazetorrelako Palestinako kidek osatutako Sol banda gurera, eta bertan bera geratu delako kontzertua. Bai, lotuta dago histori guztionekin, ez? Sol banda da Palestinan eta kanpo nahiko ezaguna da banda bat, eta hauekin gu izan ginen azaroan egia esan proiektu hau aurrera proposatu gendunen, Donostiko udalean eta bertako bi zeuden. Eta, hau kontatu zizkiguten, bertako egoerak, eta adibide bezala, izango ditu, eta hauek azkeneko bideoklipa kaleratu zuten, bialdu ziren bideoklipa egin zunak, Gazan zegonak, eta bideoklipa bialdu eta handik 5 minutura, bomba bat edo izan bere etxea, eta akatuzun, eta bere etxea, eta disko gogor guztiek, hauen lan guztia, eta haue daude momentu honetan Katarren esileatuta, eta horren arazo handik izan dituzte bisadokin eta momentuz erabaki da bai Tolosakoa, bai asmoatan martxoa pirilen kursalen ja kontzertu handi bat egiteko, bertako artistak eta Palestinako naztuta, eta hau ere dana momentuz udazkenera, ez da erabat ez ezatu, baina dana udazkenera zeatu da. Eta hauek berez biharre bai egoteko akzianan gurekin kantatzen, eta hau ere momentuz ez da posible izango, baina beraiek badakite kuriosoa da, askotan pentsatzen dugu ez dula baliorik hemen egiten dian gauzak, eta beraiek aipatzen dute oso zuzen eta oso egunerokotasunen jarraitzen dituztela mundu guztiko ekimen hauek. Orduan, ez dakit mundu aldatuko dan honekin, baina behintzat ezin dieguna eman isilik egoteko privilegioa genozidio hau egiten ari dian guztiri, eta laguntzen ari dian, estatu batzuk, Europako armagintza eta babes hori ematen dian guztiri. Orduan, bai, Sol bandakoa holaxe gertatu zen. Gutxi gehitzeko zuk esandakoari, Juantxo, bakarrik entzuten ari garenez Palestinaren zauriak abestia, eta horrengo minutuak abestionekin egingo ditugunez. Letrak, Carlos Linaza Sorenanak dira, eta hotxa? Bai, grabazio hau, ikusiko zuen bezala, ez grabaketa profesional bat izango luke bezala, grabatu gendu pasaren urten, Donostiko udal musika dantza eskoleko ikaslekin gehien gaude irakasle batzuk, zarkuziana, baina ikaslek daude nagusiki grabaketa pasartu zuenak. Eta gero amaien edan, oain entzuten den hau da neska marokiar bat izan, nik ezagutu nula zati bat arabierazin nahi gentun, eta ez genekin itzulpena dak testuan euskeraz azaltzen dena dala herri libre bat gara, eta bukaeran da Palestinarentzat bakea etorriko da, testu hau arabieraz berak itzuli zigun, eta, bidalduzin grabazio bat WhatsAppea, eta ikusi non hain ondo kantatzen zula, zu bina berarekin kontatzen, zen arizu, baina zatik ez du beha grabatzen ja. Eta orduan azkeneko zati hori, Donostia etorretan, musika eskolara, eta grabatu gendu berarekin. Eta, egia esan politia izan zen, beraientzat ere eta guretzat da oso aberazgarria, eta ikaslentzat, eta hau da kantatuko dana bihar, Eskerrik asko, Juantxo, gurekin tartetxo hau emateagatik, deialdi egiten diogu esan bezala entzulei, eta guk bertan ikusiko dugu elkar. Oso ondo mila eskertu eta gautza jartzeagatik Palestinako jendeari. Urren arte, Juantxo, agur. Tira, Inigo, Julen, iritsi dira eguerdiko 12ak? Bai. Konturatzerako? Bai. Bueno, badakizu zer egin behar dugun, erentziaren kontu hori egitera joan behar dugu. Moraitxe, golpe batean. Bale, eta kroketarik ez beraz. Erentziaren ontzuko ditu kroketak. Ino, hori asko interesatzen zaitu. Igual kroketatxo bat. Jene bada. Pentsa. Zenbat denbora dara mazur kroketari jangabe? Ez dut gezurik esango. Panama irian duela egun batzuk kroketa jan nituen, Ola Garbarekin. Fin de rodaje afaria egin nuen, bakarrik, triste xamarra. Bika tristea bada, bai. Bueno, baina haizu, ez zara orduan hain gaizki ibili, gu hemen kezkatuta, eta ez da hain gaizki ibili. Hala ere, astelenetik aurrera hemen izango zaitugu Inigo.
Bai, noski. Bale. Juri, horrelako kaldera modura ez, horrelako BSB modura egin. BSB modura. Estelenen hemen. Bale, entzule, entzun duzueku kroketa jan behar ditugu, beraz, ezin dugu jarraitu hementzuekin, baina gure lankidek hartuko dute lekukoa. Bagoaz, agur! Keep calm and bigarren kafea.